Eixo, bale, gaur bosgarren ariketa egingo dugu, eta gaurko ariketa erraza da, bale? Gaurko ariketa koloreak eta irudiak eta olako buruzkoa da, orduan nahiko erraza izango da. Bale, guazen, lehen da bizi beti bezala, apimentorren sartuko gara, apimentorren creates apps emango diogu, eta orain gure sesio irekiko dugu, eta sesio irekita gero, hemen daukagu, nuevo proiektu emango diogu, eta egingo dugu bosgarren ariketa bat. Bakizue beti pixka bat tardatzen dula, orduan ariketa, beti aurreko irekitzen digu, ariketa bost. Irekitzen digun, eta beti bezala gogoratu, pantailarako, eta hemen, kendu ingo dut hau hemendik, eta hemen jarriko dugula horizontal, kenduko diogu hau, eta kenduko diogu hau. Bale? Orduan, gaur egingo duguna izango da, hiru pantaila bezala presatuko ditugu. Eman dezagun, nik nahi dugula gure aplikazioak edukitze ariketak, euskarakoak, lenguakoak eta ingelesekoak. Bale? Orduan, jarriko duguna izango da, hemen interfaz de usuario itxi, disposizion ireki eta jarriko dut disposizion vertikal. Bale? Beti bezala, screen honei jarriko diot, centro, eta hor ikusten duzu disposizio vertikalaia aldatu ala lekuz, eta orain alto jarriko diot ajustar al contenedor, eta antxo jarriko diot ajustar al contenedor. Da horrela, pantaila osoa edukiko du disposizio horrek, bale? Orain zer egingo dut, hiru botoi jarriko ditut. Botoi bat, botoi bi, hiru botoi. Bale? Orduan, eta gero hauen artean jarriko ditut disposizio vertikalak. Bale, horrela zer lortuko dut? Lortuko dudan izango da, nire goiko disposizio vertikala hundian, zentro jarriko dut baita ere, bale? Eta esaten nahi nintzen, horrela lortzen dudana da, nire hiru botoiak banatuta egotea beraien artetik, bale? Lehenengo botoiari emango diot, 120 altuera, eta 140 zabalera. Eta bestei gauza berdina, bigarren botoiari, 120 altuera, eta 140 zabalera. Eta hirugarren botoiari, 120 altuera, eta 140 zabalera. Vale. Tamaño de letra, 50. Bigarrenean tamaño de letra, 50. Hirugarrenean tamaño de letra, 50. Vale? Eta testuetan, lehenengoari jarriko diot, hemen texto para botón 1 jartzen du lekuan, euskara, bigarrenari jarriko diot, lengua, eta hirugarrenari jarriko diot, English. Bale? Orduan, hauek ere ajustatu izakegu, nahi badugu pixka bat txikiagoak izatea, adibidez eman diezaiokegu 110 altuera edukitzea. Bale? Tokia egiteko bakarri daude, bale? Osea, web hori usteko, orduan, ez da importan. Bale, euskara, lengua eta English. Bale, orduan, hemen, nik screen bat, disposizion vertikal honetan, nik aukeratu dezaket ze kolore nahi dudan. Adibidez jarri dezaket, laranja. Bai, gero, vertikal hauek jartzen ditugunean, kontrolat, itxusi gelditzea nahi ez baduzue, kontrolatu irudi berdina guztea. Bale, edo kolore berdina guztea, hemen nik jartzen badut laranja berdina.
Gero probatzen dudanean, oaintxe probatuko dugu, vale? Gero probatzen dugunean, konektar iCompanion, kopiatuko dugu hau, eta iCompanion martxan jartzen badugu, hemen itxatxiko dugu, Ctrl-C, Ctrl-V, bakizue, Connect with Code, titiripipipipipi. Vale, ikusten duzue, hemen ja ez diala ikusten, banaketa horiek ez dira ikusten, vale? Eta azkagu 3. Zer egin dezakegu? Botoi bakoitzari kolore bat eman adibidez. Nik egiten badut, hemen botoi honi ematen badiot color de fondo turquesa, eta honi ematen badiot color de fondo verde, eta honi ematen badiot color de fondo amarillo. Ikusten duzu, geho, nik egiten dudanean, bakoitzak bere kolorea daukala. Baina ez da kolorea bakarrik, botoiari nik eman diezaizkioket itxura ezberdinak ere, bai. Nik hartu ezaket euskera, eta esan hemen forma, por defecto jartzen duen honetan, redondeado. Eta ikusten duzu, laukitxori borobildu indela. Lenguari eman diezaioket rectangular, eta gelditzen da zegoen bezala. Eta Englisheri emango diot oval. Vale? Eta ikusten dugu, hemen daugagunean, ikusten duzue, lengua daola, lehen zegoen bezala, euskarak ertzak borobilduta dauzkala, ikusten duzu hemen, eta ingelesak obalo itxura daukala. Bai? Bale? Bai? Hoi gauza horiek botoiekin egin ditzakezue. Gauza gehiago egin ditzakegu? Bai, adibidez, ni jarriko naiz, hartuko dut hemen, eta egingo dut gauzatxo bat. Hemen jarriko dut, Googleen jarriko naiz, eta jarriko dut, ikurriña. Orduan, imagenesera joango naiz, eta hartuko dut ikurriña bat. Gorde irudia honela, eta deskargazen gorde dezala, bale, ez dakizeria zidudan, ikurriña. Gorde. Bale, gorde dugu ikurriña. Orain, joango naiz api inventorrera, vale, eta egingo duen izango da hemen, medios jartzen duen lekuan, subir artxibo. Eta hemen aukeratuko dut, deskargetatik nire ikurriña. Irekiko dut, eta aceptar emango diot. Eta orain, boton 1, boton 1 da euskara, gogoratu, boton 2 da lengua, nahi baduzue, hemen aldatu ditzakezu eta boton 1 jartzen duen lekuan, orain jarri dezakegu euskara, boton 2 jartzen duen lekuan alda dezakegu eta jarri dezakegu lengua, eta boton 3 jartzen duen lekuan jarri dezakegu English. Bale, eta orain ja botoiak ja ez ditugu erratuko. Orduan, euskara botoira goaz, eta euskara botoian hemendik jartzen du nonbait, hemen jartzen du imagen, eta jartzen du ninguno. Imagen honetan, nik ikurriña aukeratzen badut eta aceptaren baten badiot, ikusten duzue, hor nola jartzen duen, bale? Zer gertatzen zait, orain egin beharko nukena izango litzateke color de texto, aldatzen badut, zer gertatuko litzakete. Hau okerrago ikusten da, igual beltza dutzi behar dute. Horia? Bale, egingo duen izango da, testua handiagoa jarri. Eunekoa jarriko dut. Eun. Bale, eta horia jarri beharren beltzarekin hasiko gara. Bale, nik uste. Zerbait egin dezakedan testu horrekin. Ez zaigu gustatzen ez. Hau letra mota aldatzeko da, altu. Ba ez, horrela utziko dugu. Bale, horrela utziko dugu. Nik uste dut, nek ondo ikusten dela, ikusten zagun, pantailan.
Redondeado hori pasatu inda pixka bat, ez da? Igual egingo dugun izango da, hemen utziko dugu rektangularren eta ikusiko dugu hor nola gelditzen. Bueno, vale. Orain, English. English. Bueno, English ez. Union Jack. Union Jack da Inglaterrako, bueno, Inglaterra, Erresuma Batuko banderaren izena, bale? Eta da Union Jack, ze hemen ikusten duzuen bezala, hemen azaltzen du, kuriosidadez, emango dizue. Hemen ikusten duzue, dala hiru banderaren batuketa. Bale? Hiru bandera horiek izango diateke, lehenengoa da Inglaterrakoa, azkena da Eskoziakoa eta erdikoa Galesekoa dela uste dut. Baina, begiratzen badugu ikusi dezakegu. Irlandakoa da, Irlandakoa, barkatu. Galesekoa dragoiarena da, bai egia. Galesekoak ez zeukaten eskubiderik bandera sartzeko antza. Boixe, Irlandako San Patricken bandera da. Bale, orduan, hirurak nahastuta sortu zuten bandera hau. Bale, orduan guk hartuko dugu bandera hau, gordeko dugu irudia, eta irudi hori gordeko dugu Union izenarekin. Eta gorde. Bale. Orduan, Union hori behin erabilita, orain, etorriko gara ona, igoko dugu Union hori, eta ireki. Bueno, guarain tuntakeria bat egiten ari gara, baina gogoratu, zuek zerbait serio egin nahi baduzue, hartu behar dituzuela, copyrightik ez dakien irudiak, ze bestela foi bat igen sartzen gara. Vale? Norbaitek erreklamatzen badu bere irudi hori berea dela, kontu zibili badugu, igotzen, edo banatzen, edo gure programetan sartzen ditugun irudiekin. Ez dira gureak. Googleen agertzen direlako ez du esan nahi guk erabilditzak egunik. Vale? Orduan orain, English botoira nua, eta English botoian, imagen, Union. Eta ikusten duzuen bezala, bale, orain egingo duguna izango da, lehen egin dudan gauza berdina. Nere egoko dut, letra tamaina, negrita jarriko diot, eta igual hemen bai, kolorea, lan ja? Ez da, ez da kolore bat, desentia, rosa, ez, rosa asko gustatzen zait. Gorria, ez, grisa, ez da ikusten. Bale, oigo, saiatu gaitezke hemendik ez gara saiatuko gauza arreluak egiten. Bale, borduan hemen, utziko dut beltzez eta listo. Ara nola ikusten den? Bueno, ez zaitak zuri gustatzen, baina bueno. Eta hemen, jarrik utzik edezaken lengua. Badakit lenguako banderarekin batzuk arazoak dauzkazuela, beraz ez dugu jarriko, bale? Norbait igual ofendidu egiko data. Bale, baina bueno, hau izango litzateke gaur egin behar duzuen ariketa. Ariketa bukatzeko, hau oso erraza izan da, orduan praktikatzeko bakarrik egingo duguna izango da. Beste 3 pantaila sortuko ditugu, euskara, bale, kargatzen ari da, beste pantaila bat sortuko duguna izango da, lengua, eta azkenekua sortuko duguna izango da English.
Badakit ingelesekoei maiuskulekin gustatzen zaiela, baina programatzerakoan maiuskulak eta idazten ibiltzea pixkat engorrosu egiten da. Orduan, nik minuskulen utziko dut eta listo. Vale, gero, hemen, screen bat, pantaila honetan, gogoratzen zarete titulua kendu egun dugula, eta tituluan jarriko duzue zuen izena. Bale, hau da entregatzeko. Bale, eta jarriko dugu titulo visible. Orduan, nik ikusten duenean, hemen ikusiko da, ta. Bale, orduan, orain, egingo duguna da, aspaldiko partez, bideo bat entregatuko dugu. Bale, orduan, orain behar duguna da, berriz ere buru handia bukendu hemendik, bloketara joango gara, bale, eta orduan egingo duguna izango da. Screen baten botoietara joango gara. Cuando euskera klik, zer joan behar gara? Kontrolera guaz, eta hemen abrir otra pantalla. Hau ez. Fuera. Justo algoan zeuna. Abrir otra pantalla, nombre de la pantalla, euskara. Zer egingo dugu? Hau duplikatu. Duplikatzen dugunean zerbait, botoi berdinari jotzeko bi gauza ezberdin egitea esaten diogunean, berak esango digu, bi daude berdinek. Orduan, lenguari ematen diogunean, irekiko digu lengua. Eta Englisheri ematen diogunean, irekiko digu English. Bale, lehenengo pantaiak ez du beste zer egin behar. Bale, guazen bigarren pantaiara. Bale, borduan, guazen. Diseinadorera itzuliko gara, lehenengo pantaiarekin ja egin dugu. Bale, orain, joango gara Euskara pantaiara. Euskara pantaian, lehendabizi. Orientación horizontal. Bale, eta Euskara utziko diogu hemen, bale? Baina, hemen Euskara dagoen lekuan, jarriko dugu, ikurrin jaia egota daukagu, ez dugu berrezikiko beharrik. Hemen, nunbait, egon barko litzat, hemen, imagen de fondo. Imagen de fondo ikurrina. Bale? Eta Englishen, ingo dugu gauza berdina. Imagen de fondo, Union Jack. Hori erabili dezakegu botoietan, erabili dezakegu pantaietan, norbaitek ez du jarri orientación de la pantalla horizontal. Vale, listo. Vale, ikusten duzu, bai? Erabili dezakegu botoietan, erabili dezakegu fondo pantaietan, erabili dezakegu disposizioetan, erabili dezakegu pantaian zerbait espazio bat okupatzen duen leku guztietan. Bale, orduan hemen ikusti dezakezue, bai? Nola geldituko litzateke. Bale, orain, gauza bat falta zaigu egitea. Bale, lenguan ez dugu ezer egin, jarriko dugu? Venga, jarri ingo dugu. Barre pixka bat egiteko bakarrik. Bale, orduan hemen joango gara ona, eta jarriko dugu. Venga, hala. Bandera de España. Hala, jarri zaun. Oso no. Vale, eta orain, hemen, gorde irudia honela. Probatu egingo dugu Espainiarekin, eine hori hartzen digun ala ez. Nilen ikurrina enerekin jarri dut bazpare, baina jarri, probatu dezagun, hartzen duen edo ez. Ordan hemen nik hartzen badut subir artxibo, aukeratu fitxategia, España. Vale, orduan, aceptar, ezin da, ez dituzten. Vale, orduan zer egingo dut, egingo duena izango da, egingo duena izango da, harakatu fitxategia, hemen aldatu izena, eta espana jarriko dut. Vale, orduan espana hori irekiko dut. Vale,
Eta orduan, hemen, espana jarriko diot. Eta jake hau egin dugun, screen bat honetan, lehengo honi jarriko diot baita ere. Esan bezala, norbaiti alergia ematen badio, ez jarri eta listo, ez gertatzen. Bale, oso luze atera da, eta ez digu guztiz betetzen gure botoia. Piskat arraro gelditu da. Bueno, ez zaigu importa. Bale, orduan, orain, egin behar duguna da. Bale. Bale, orain, pantalla bakoitzean, programazio oso simplea jarriko dugu. Jarriko dugun gauza bakarra da. Hau. Atzera ematen diogunean. Atzera ematen diogunean. Ireki dezala. Screen bat. Eta orain egingo duguna izango da gauza bat, igual ez dugun orain arte egin, baina oso erabilgarria dena. Sartuko dut hau motxilan. Bale, orduan, hemen motxilan gauza dauzkat. Bai, zer gertatzen da, nik eraman ditzeke dela horri batetik bestera. Lenguara noa, eta motxilatik ateratzen dut, hau. Eta aldatzen dut euskara lenguatik. Eta listo. Eta ez dut berriz ere egin behar gauza berdin. Inglesera noa, motxilara noa, eta motxilatik ateratzen dut berriz, eta aldatzen dut hau, inglesera. Eta listo. Bai, orain motxila hartzen dut, motxila hau. Quitar de la motxila, eta listo. Bai, orduan. Bale, orain, ikusiko dugu zer entregatu behar dugun. Bale, joango gara screenera, gogoratu, oraindik ere komentatu gabe badaukazue, lehen da bizi, hau konektatu behar dugu, bale? Horretarako zer egin behar dugu? Konektar iCompanion. Bale, nila konektatu daukadanez, egin dezakezu zenean. Bale, ona etorriko naiz. Bale, zuek kamera hau jarri beharrik ez daukazuen. Iba duzue bai, baina ez daukazue jarri beharrik. Bale, orduan, nik hiru botoi hauek funtzionatzen dutela demostratu behar dut bideoan. Orduan, joango naiz ona, emango diot pantalla argazki atera, bideoa emango diot, bale? Eta bideo horretan egingo duena izango da euskarari eman, euskara ikusiko da irekitzen dela, atzera eman, lenguari eman, lengua irekitzen da, atzera eman, eta ingleseri eman, eta inglese hartzen den, atzera eman, eta listo, hemen ematen diot, bukatzeko detener grabación de pantalla jartzen duen horretan, eta entregatzen dut Classroometik, bale? Hala ba, gaurkoz, nahikoa. Venga, gerarte!